Bueno, saioari hasiera emango diogu, egunon guztioi, eta lehenik eta behin eskerrik asko saio honetara etortzeagatik, Euskalduna jauregira gerturatu zareten hori eskerrik asko, eta pantailaren beste aldean zaudeten hori ere, eskerrik asko tarte bat hartzearen hemen gurekin egoteko, eta praktika honak ezagutzeko. Laugarren topaketa dugu gaurkoa, 2021 batean hasiera eman genion proiektu honi, hor egin genuen lehenengo saioa, musukoekin, oraindik ere argazkiak hor daude, ez genekin oso ondo islariak erabili behar zituen ala ez, lehenengo lerrokoek bai ala ez, orain ja zorionez beste gora batean gaude. Hortik beste 3 saio egin ditugu, eta urtero izan ditugu 4 erakunde, 2 erakunde publiko eta 2 erakunde pribatu, beraien praktikak konpartitzeko. Egia esan, plazerra da, horrelako ekitaldi bat antolatzea. Lehen esan didate, enbolada bada, islarientzat, eta horrela da, baina guk sekulako sortea daukagu. Identifikatu egiten ditugu zeintzuk izan daitezkeen praktikarik egokienak azaltzeko, dei bat egiten dugu, eta baiezkoa ematen digute. Orduan, eta hori gertatu zaigu guztietan. Orduan, ziurrenik, hurrengo urtean ere beste ekitaldi bat egingo dugu, eta izango ditugu ere beste praktika batzuk interesgarriak izango direnak. Saioari hasiera egokia emateko gurekin daukagu Joseba Lozano, hizkuntza politikarako sailburuordetzatik, eta berari emango diote hitza ekitaldiari hasiera emateko. Ados. Joseba, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Galder, eta eskerrik asko Euskali Fundazioari gaur bezalako ekitaldia antolatzeagatik. Nik uste dut ibilbide luzea daramagula elkarrekin, gogoratzen naiz 2006an esango nuke bikain ziurtagiriaren lehenengo urratsak eman genituenean, lehenengo ebaluazioa 2008an egin genuela uste dut, eta geroztik 500 ebaluazio baino gehiago egin izan ditugu, eta ebaluazio horri esker aukera izan dugu azaleratzeko han eta hemen martxan jarri diren hainbat ekintza eta hainbat esperientzia ez dakit, bai sektore publikoan eta bai sektore pribatuan. Gero ja, 2020an uste dut bururatu zitzaizuela eta horrekin bat egin genuen, esperientzia hori guztiak bildu, aurkitzeko moduko bilatzaile batean jaso, eta ez dakit, eta urtean behin olako ekitaldi bat antolatzea, horren berri jende guztiari emateko. Nik uste dut ideia ona izan zela, eta, hortxe dauzkagu, lan munduko praktikak dira denak, era batera edo bestera hizkuntza kudeaketarekin zerikusia dutenak, eta zuen erakundentzat nik uste dut eredugarri izan daitezkenak baldin eta beharrezkoa egokitzapenak egiten baldin badituzue. Gainera, nik uste dut aitortu behar dela hoe guztiak zuen eskuzabaltasunari esker lortu ditugula. Azken batean ez baita oso ohikoa batzutan, ez dakit, lehian egon daitezke enpresen artean olako praktikak konpartitzea, eta gurean eta euskararen inguruan olako gauza gertatzen dira, eta hori nik uste dut eskertzekoa dela. Gaur egun oso oker ez baldin banago, Galderre jakingo du ni baino beto, baina ja, 90 erakundek eta enpresak baino gehiagok konpartitu dituzte euren esperientzia euskararen normalizaziorako interesgarriak izan daitezken esperientzia horiek, ez dakit, denon artean. Gaur, ez dakit, aditua den bati galdetzen baldin badiozu zein den euskararen normalizazioan jorratu beharreko esparru bat, segurazki denok bat etorriko ginateke eta da lan mundua edo sektore sozioekonomikoa. Orduan, HPSek ere nik uste dut datozen urteotan aleginik handiena egingo duela sektore horretan. Azken urte hauetan gainera, hezkuntzan egindako aleginari esker gero eta gehiago dira gure erakundetara eta gure enpresatara sartzen diren gazte elebidunak. Gazte elebidun horiek euskeraz badakite lan egiten eta orain gure txanda da.
guk bermatu behar diegu nolabait gure erakundetan sartzen direnak euskeraz bizitzeko eta euskeraz lan egiteko daukaten eskubide hori, eta seguru nago hau bezalako ekimenen bitartez hori lortuko dugula. Gaur, Galderrek esan du bezala, da laugarren ekitaldia, lehenengoan igoratzen naiz zuen artean egon nintzela eserita, eta zalantza egiten genuen, honek iraupena edo segida izan behar zuen, ala ez, baina gaurko arrakasta ikusita, hemen ez dakit zenbat jende dagoen, baina uste du 200 lagunetik gora daudela momentu honetan, ez dakit, ekimen honetan, nik uste dut arrakasta izan duela eta hala segituko duela datozen urteetan. Besterik gabe, badakizue, bai hizkuntza politika, bai zer esanik ez Euskalit, beti kudeaketa aurreratuaren eta kalitatearen esparruan mugitu nahi dugula, eta kalitatearen ezaugarri bat da etengabeko bekuntza. Orduan, benetan ongieterriak izango dira zuen iradokizunak bai bilatzaileari buruz, bai era honetako ekimenei buruz, prest gaude, beharrezko diren egokitzapen guztiak egitera, hemendik aurrera, ez dakit, gauzak modu eraginkorragoan egiteko. Eta nire aldetik besterik ez, gaurko protagonistak hemen lehenengo lerroan daude, naiz ni, eta besterik ez. Eskerrik asko zuen denboragatik, eskerrik asko zuen arretagatik, eta ongi etorriak. Eskerrik asko, Joseba. Esan dakoa, gaur egia da protagonistak 4 erakunde izango direla, esan dakoa, 2 erakunde publiko eta 2 pribatu. Hemen ditugu, Neiker, Caritas Bizkaia, Osakidetza, zerbitzu orokorrak, eta Fagor Ederlan. Presa industrial bat, osasun sektorekoa, publikoa, referentea osasun sektorean, Caritas Bizkaia, 3. sektoreakoa, gizarte ekintzan, eta Neiker, nekazal sektorean, lehengo sektore horretan. Praktika desberdina dira, guk beti aukeratzeko orduan, praktikak aukeratzeko orduan, beti saiatzen gara batzuk hizkuntza politika eta irizpideen ingurukoak izatea, beste batzuk ere euskararen erabilera areagotzeko praktikak izatea, bai bezeroekin, herritarrekin, bai langileen artean ere, euskaren erabilera hori areagotzeko. Eta nik uste dut aurreko urteetan lortu egin dugula oreka hori erakunde hasi berrientzako egokiak izan daitezken praktikak, identifikatzen, eta gero ere erakunde ibilbide luzea duten erakundeentzat ere hor beste erronka batzu daude, beste arazo batzuk izaten ditugu, gehienak ere erabilerarekin lotutakoak, eta horien ingurukoak ere identifikatzen saiatu gara gero ona ekartzeko. Bilatzailean denetari dago. Orain ikusiko ditugu datu batzuk, baina nik uste dut lortzen ari garela, eta Josebak aipatzen zuen, lortzen ari gara genuen helburu hori. Eta da, praktika honak azalaraztea. Erakunde asko zaudete euskararen erabilera eta presentzia lantzen zuen erakundeetan, eta hor ezagutza asko dago. Ondo egindakoak, gaizki edo ateratakoak, baina gero, hobetutakoak eta beste moduan eginda, gian emaitza honak eman dituztenak, eta horiek guztiak lortu dugu identifikatzea eta zabaltzea. Eta hau ez da gure meritua, hau zuena da. Hemen zaudeten askok, zuen praktikak igo dituzue bilatzaiera. Eta hori eskertzekoa da, eskerrik asko. Ez dira datu txikiak, 80 erakunde eta 160 praktika baino gehiago ditugu bilatzailean. Batzuk oso praktika potoloak eta beste batzuk txikiak. Baina nik uste dut denak direla egokiak, denak dira probetuzkoak, baldin eta guk aurretik gure erakundean arazo hori identifikatuta balin badaukagu. Erronka hori balin badaukagu, guretzat hor agertzen diren praktikak izango dira lagungarriak. Proiektuak bi zutabe ditu. Alde batetik bilatzailea bera, webgunean dagoena, eta bestetik ekitaldi publiko hau. Ez praktika guztiak ezin ditugu hona ekarri, baina bai batzuk. Eta hori da ekitaldi honen asmoa. 4 praktika gehiago dira gaurkoan, ze
egia da erakunde batzuek bat baino gehiago igo dituztela, eta iruditu zaigula interesgarria bat baino gehiago ere azaltzea. Orduan hori ere izango dugu gero, erakunderen batek bi praktika aurkeztuko ditu. Orduan ez dira lau izango, sei bat praktika ezagutuko ditu gaurkoan. Eta Josebak ere aipatu du, gure erronka hau da, lan munduan euskararen erabilera areagotzea. Badakigu beste erronka asko dituela euskarak, esparru askotan, gurea hau da, ez? Euskalit orain dela 30 urte baino gehiago sortu zen erakundeen kudeaketa hobetzen laguntzeko. Funtzionamendua, funtzionatzeko modua hobetzen laguntzeko, lehiakorragoak izateko, eta 2006an, ez, HPS-tik gerturatu zirenean guregana, beraien asmoa ere bazen, kudeaketa aurreratuarekin lotzea hizkuntzaren kudeaketa, kasu honetan euskararen kudeaketa. Eta guk argi ikusi genuen hori horrela izan behar zuela. Ez dago erakunde aurreraturik hizkuntzak modu egokian kudeatzen ez ditunak. Ez da aurreratua izango ez balin badu euskara ere kudeatzen. Orduan hori ere bada gure erronka. Web bilatzailean, 2024an, aurten 26 erakundek igo dituzte beraien praktikak. 40 praktika, bakarrik 2024an. 26 erakunde egitatik, 16 dira erakunde berriak. Orain arte bilatzailea, praktikak igo ez dituztenak. Eta guztira, 80 erakunde eta 170 praktika. Izatez, 174, 175, odia. Baina, bueno. Ni Bilbokoa naiz, baina ere 170 jarri dut. Ez da 175 izan. Eta 1500 pertsona baino gehiago. Bizitari, bakar, bilatzailean. Hau da, aurtengo datua ere, 1400 piku goaz, eta oraindik falta zaizkigu hilabete batzuk. Eta datu ez gain, gero beste gauza batzuk ere hor azaltzen dira, eta ematen duten informazioa da, ematen du, bilatzailea baduela, sortzen duela interesa. Orain dela bi aste, honen deialdia, Ekitaldi honen deialdia, egin genuenean, bezu bat voltatu zidan EHUko irakasle batek, eta esan zidan, bi ikaslek, beraien gradu amaierako lana, bilatzailearen inguruan egin dutela. Ze praktika dauden, zer nolako sektoretara bidatuta, orduan, ematen du ere, maila akademikoan ere, baduela interesa, eta izan dezakeela ere, hortik ere, nik esan nion, eskerrik asko abizatzearen, eta edozein, ziren gurekin harremanetan jarri, ikaslek, eta guk genuen aukera ere laguntzeko, eta presa hode, edozeini honetan laguntzeko, eta interesgarri eruditzen zigun ere, horren berri izatea, eta bidali zigun, lan horren emaitza. Eta bestetik ere, orain dela hilabete eskaz, Galeseko enpresetan ere, aukera izan genuen bilatzailea aurkezteko, eta zenbait praktika ere kontatzeko, baina ez gureak, ez euskalitenak, bilatzailean dauden praktika. Beraz ere, mundu mailan ere, izan dezake ere bere ibilbide txikia. Naizta, hemen gure hizkuntza nagusia euskara izan, baina gaztelaniaz ere, praktikak ere badaude. Eta guretzako oso garrantzitsua da. Praktika honen inguruan aritzen garenean, hor zalantzak izaten ditugu, ez? Gurea praktika hona da, horren besterako da, asaltzeko modukoa, igotzeko modukoa, guk oso argi daukagu. Zuretzako baliagarria izan bada, funtzionatu badu, emaitza honak eman baditu, praktika ona izan daiteke. Egokitzapenak eginez, kasuan kasu, sektorearen arabera, baina guk hau oso argi daukagu. Funtzionatu du zurean? Bai, igo. Naizta txikia izan, naizta, hemen bilatzailea, nik uste dut eski ezagutzen dugula, hor lotura agertzen da, QR-rena, etzetik basaudete errazagoa da, egitea, ordenagailutik. Bilatzailea, saiatu gara, urteekin aldatu egin dugu ikuspegia, eta saiatu gara alik eta gehien arintzen eta simplifikatzen. Oso erraza da erabiltzeko. Ikusten duzuen bezala, guk hitzgako batzuk identifikatuta ditugu, praktiken arabera, eta orduan barneko komunikaziorako, hemen honi ematen diogu, eta hor agertzen zaizkigu, zeintzuk izan daitezkeen,
praktika horiek horiekin lotuta. Hau ere berria da, gero ikusiko, kasu honetan gero ikusiko bideo, baina orain erakundeek aukera dute bideoak igotzeko ere. Lehen bakarrik, lehen PDF bat igo behar zuten, gero orain ja fitxa beste modu batean betetzen da, eta orain ere badago aukera irudiak, PDF-ak edo eta bideoak ere igotzeko, eta orduan, hemen ditugu. Aurten ere, 2024an aprobetxatu dugu, aurreko ekitaldietako praktika honen bideoak igotzeko ere. Izan ditugu 3 ekitaldi gehiago, 4 praktika bakoitza, 3 praktika ditugunak igota bideoarekin, bakoitza bere bideoarekin, 15-20 minutuko bideo horrekin. Eta horiek ere, igota daude. Sektorearen arabera ere egin daiteke bilaketa, eta gero, nik gehienetan hau erabiltzen dut, eta da testu librea sartzea. Edo zein jartzen balin badugu irizpideak, baloratu behar da ere funtzionatzen duela. Nik bilaketa egin dut eta agertu dira 5. Eta ez dut aurretik probatu. Hori ere ondo dago. Hemen ditugu 5 praktika, irizpideen ingurukoak. Hemen kasu honetan ere, badaukagu ere, gaurkoan ere honen ingurukoa. Orduan, bilatzailea oso erraza da, baina hori nik uste dut dela ere bere arrakastaren gakoetariko bat. Erraza dela erabiltzeko eta gauzak aurkitzeko. Hori gauzak aurkitzeko, lehendik eta behin arazoren bat egon behar da. Zen dut, galderaren bat izan behar dugu buruan, erantzunak bilatu ahal izateko. Bestela, bilatu ditzakegu gauzak, baina zertarako. Hemen klabea da, guk aurretik zerobetuak identifikatuta izatea, erronkak identifikatuta izatea, non ditugu arazoak. Honetan, horren inguruan egingo dugu bilaketa, eta ikusiko dugu, zer dagoen hemen. Hemengo praktika batzuk, esan dakoa, batzuk izan daitezke oso interesgarriak hasi berrientzako, eta beste batzuk, ibilbide luzea dutenentzako. Zaiatu gara ere, oreka hori ere mantentzen bilatzailean eta praktiketan ere, eta horrelako ekitaldian. Eta ekitaldi publikoan, hor baditugu argazki batzuk aurreko urteetakoak, ez ditut buruz esango, baina 12 erakundi izan ditugu, eta gaurkoan 224 pertsona guztira. Gaur hemen 70 bat, aurrez aurre, eta gainerakoak online. Eta hau ere datu polita da, 157 erakunde ezberdin. Barruan, nepatu duguna ez, aukera dago, ikusitakoa gero gurera ekartzeko. Baina esan dakoa, protagonistak 4 erakunde izango ditugu gaurkoan ere, hemen dituzue, eta besterik gabe, praktika honekin hasiko gara, eta sorkunderi emango diotitza, Neikerretik bere kasunetan 2 praktikak azaltzeko. Eskerrik asko. Egunon guztioi, baita streaming bidez zaudeten guztioi ere egunon. Esan bezala ni sorkunde mendarten naiz, eta Neikertik nator, eta egin nahi duen lehenengo gauza da, eskerrak eman, hemen egoteko aukera emateagatik, eta pixkat gure euskararen kudeaketako bidea eta normalizazioen bidea azaltzeko. Lehenengo gauza pixkat azaldu zer da Neiker, Neiker ikerkuntz erakunde bada, ikerkuntz zentru bat geragu, eta historia luzeko zentru bat gera. 1851 sortu ginen, baina egun Neiker dan bezala, 1988an. Eusko Jaurlaritzari atxikitutako ikerkuntz zentrua gera, eta lehen sektorean egiten dugu lan. Azkenean gure erronka nagusia da lehen sektore lehiakor eta jasangarri bati laguntzea. Eta zentro teknologiko sektorial bezala saiatzen gara soluzio berritzaileak bilatzen lehen sektore horretarako.
ikerkuntza zentru bezala ere, hainbat sare ezberdinetan parte hartzen dugu. Zer da egiten diguna? Bereziki ikerkuntze proiektuak garatzen ditugu, tematika ezberdinetakoak, baina bereziki landare ikerketa, animal ikerketa, ingurumeneko ikerketa eta basogintzako ikerketa arloetan. Eta egiten duguna da ikerkuntza aplikatua. Hau da, oinarritzen gara ikerkuntza basikoan eta gure sektoreak dituen problematika ezagutzen saiatzen gara eta hor egiten ditugu bide lanak, ez? Eta gure proiektuak mota ezberdinetakoak dira. Europa mailakoak, nazio mailakoak eta Euskadi mailakoak ere. Eta beti, lehen sektoreari laguntzen saiatzen gara. Zeintzuk osatzen dugu Neiker, nor garagun pertsonalki, 187 profesional inguru osatzen dugu Neiker, erdia baino gehiago emakumezkoak eta erdia baino gehiago ere goi titulodunak. Eta horien artean, 137 doktorea gara. Euskararen betaurrekoa jarrita, ez dizuet komentatu, bi zentru ezberdin gaudela, bat Derion eta bestea Arkautin, eta euskararen betaurrekoa jarrita, bi zentro oso ezberdina gera. Azken euskaraldiko partaidetzako datuak dituzu hor, eta ikusten da, Derioko zentruan, euskaltzaletasun edo euskaldunagoa garela Arkauten baino. Eta euskararen betaurrekoekin ere begiratuta, egia da, lanpostuen eskakizunetan harrerakoetan bakarrik kontutan hartu izan dugula euskara orain arte, eta gizartean gertatzen egun bezala Neikerren ezagutza erabilera baino altuagoa dela Neiker barruan, eta gero gertatzen zaiguna da zenbat eta hizkuntza teknikoagoa izan, euskararen presentzia bajoagoa dela. Euskararen kudeaketatik badaukagu euskara batzordea, eta euskara batzordea egun eskumenduna da. Saiatu gera izatea talde heterogenoa, lanpostu ezberdinetakoak, bai Arkautekoak, bai Deriokoak egotea, eta badaukagu zuzendaritzako kideak euskara batzordean, badaukagu komunikazioko arduraduna euskara batzordean ere, eta badaukagu euskara dinamizatzaile figura, nik egiten dudala lan hori, euskara batzordearen lidergoa eramaten. Irudi honetan, erakutsi nahi izan dizuet pixka bat, gure bide hau nolakoa izan da. Esan dizuet Neiker 1988an sortu zala, baina lehen euskara batzordea 2007an sortu zen, eta lehen euskara plana 2008an. Ibilbide luzea izan dugu, baina horrela mugarri garrantzitsuenak izan dira 2016an eskumenak eman genizkiola euskara batzordeari, zuzendaritzako kide bat sartzen, 2019an komunikazioko arduraduna sartu zala euskara batzordean eta horrek aldaketa handiak ekarri zituela, eta hobekuntzak, eta egia da, gure bidea hau izdala izan konstantea, nahiko gora beratsua izan dela, eta iritsi izan momentu bat, ikusi zala, gauzak ez dirala ondo juten, eta aldaketa bat behar zala egiten ari ginen moduan. Eta horrela, errebindikatu zen, euskara dinamizatzaile figura, Neiker barruko norbait izatea, eta horrekin lortu genuen gauzak abiadura konstanteagoaten egitea, eta gainera arintxoago. Eta horrela, animatu ginen 2022 urtean bikain ziurtagira eskatzera, oinarrizkoa lortu genuen, eta horrekin bai egin genuen hausnarketa prozesu bat, aitortza jaso genuen, eta gainera lortu genuen motivazioa ere aurrera joateko. 2023an, 7. plangintzaldian sartuta, hasieratik, badaukagu onartuta gure plan estrategikoa, kudeaketa plana urtero egitea, jarraipenak egiten ditugu, eta onartu genituen baita ere, hizkuntza irizpide berriak. Eta, bide guzti honetan, aipatu beharrekoa da, badauzkagula Neiker barruan hainbat eta hainbat lankide, motibatuak eta bere ondarralea jartzen, posible izateko. Hemen pixka bat, kontatzen dizut, eduki duguen hizkuntza irizpide horretan gure eboluzioa,
2014ean onartu genituen lehenengoz hizkuntzi irizpideak nekerren, baina hasiera baten hauek bakarrik harrerako kontuetan eta irudiaren kontuak ziran. Gero 2019ean komunikazio kidea Euskara Batzordean sartu zala, onartu genituen komunikazioko hainbat hizkuntzi irizpide, bai barne komunikazioak eta bai kanpo komunikazioak, hemen adibidea. Adibidez, horrela dira gure barne komunikazioen ereduak. Horre eskubitara dituzue bi eredu ezberdin. Beti egiten ditugu barne komunikazio ofizialak elebietan, normalean irudi korporatiboa zainduz, eta batzutan gertatzen zaigu proiektuek behar dutela beraien irudia mantentzea, eta horrela egiten dugu. Hori da eskerreko irudia, beti elebietan. Eta batzutan ere gertatzen zaigu premiazko informazio bat edo zabaldu behar degula, eta orduan kasu horretan agian irudi korporatiboa zaindu ez, baino elebitasuna beti mantentzen dugu. Eta komunikazioko kideak dira hau antolatu eta planifikatzen dutenak. Eta pixka bat, ohitura daukagu, zientzilariak izan da, gure metodo zientifikoa ez, baina honetan jarraitu dugun prozedura izan da, praktika abian jarri, zabaldu, errotzen jun, sendotasun eman praktikari, eta gero bukatu horrelako saioetan praktika partekatzen. Kanpo komunikazioetan ere beste eredu batzu ditugu. Adibidez, sare sozialetan berriak argitaratzeko, egiten ditugu edo bi elebietan, edo hiru eletan, berriaren arabera, mamiaren arabera, eta interesa horren arabera. Eta mami horren edo testuaren luzeraren arabera egiten duguna da, hizkuntza bakoitza elkarrekin edo aparte argitaratu. Eta kasu honetan ere prozedura antzekoa izan da, baina jarraipena ere egiten dugu. Eta horrela daukagu ere, Neikerreko webgunea baita ere. Hizkuntza irizpideen gure evoluzioan jarraituta, 2022ean bikaineko ebaluazio taldea etorri zanean, haiek esan ziguten, genituela hizkuntza irizpideak, baina falta zitzaigula langileen artean ondo komunikatzea eta gainera egoera komunikatibo ezberdinetara moldatzea. Eta horri eki genion 2003 urtean hizkuntza berrien lanketa egitearekin. Horretarako hartu genituen erreferentzi lehendik genituen hizkuntza irizpide horiek eta Eusko Jaurlaritzak argitaratuta zituztenak. Eta komunikazio estrategia bezala saiatu ginen ere egiten dokumentu laburragoak lankide guztietara errez iritsi ahal izateko. Orduan badaukagu dokumentu luze bat gure webgunean argitaratuta dagoena, eta baita ere baditugu fitxak. Hemen gure fitxa laburro horien kasua. Azkenean gure egoera komunikatibo horiek identifikatu genituen 6 bezala, kudeaketa, zerbitzu hizkuntza, zientziaren divulgazioa, jendaurrekoak, kanpo harremanak eta barne harremanak. Eta fitxa guztiak daude egituratuta modu horretan. Zer da lortu nahi duguna, nola lortu dezakegun hori, aholku batzuk eman eta gogoan hartzeko kontu batzuk. Eta orain egingo duena da, bi adibide horietatik bi adibide jarri, nik uste Neikerren jarduera esangarriena dan kasua, zerbitzu hizkuntza eta zientziaren divulgazioa. Neikerren proiektuak eramateaz aparte, ematen dugu ere zerbitzu analitikoa, laborategia ditugu eta zerbitzu analitikoa ematen dugu. Eta kasu hori da, garrantzitsuena herritarren zerbitzua emateko. Herritarrekin daukagun kontaktu nagusia hori da. Orduan, lehen egiten genituen txosten elebidunak, baina bagenuen txantilloia elebiduna zana. Eta mamia, normalean, oso teknikoa izaten dana, gazteleraz bakarrik izaten zen. Orduan,
hori ikusi genuen, hori ezalan egokia herritarren eskubideak bermatzeko, eta egitura hori edo aldatu egin dugu, eta orain 3 eredu ezberdin ditugu. 100% euskera hutsean dana, 150 elebietan, eta 100 gazteleraz, baina hori da kanpoko erakundetara edo bidaltzeko. Eta orduan antolaketa pixka bat aldatu behar izan dugu, adituen artean kontaktua dugu, euskera batzordean laguntza kanala sortu genuen testuak itzultzeko edo orrazteko laguntza behar baldin bada, eta horrela abian jarri genuen 3 eredu hauen txostenen kasua. Ahoskoen kasurako, egia esan, laborategiko adituak elebidunak dira, eta horretan ez dugu arazorik eduki. Eta egia da, transmititu degula lankide guztiei, ezin degula sekula esan herritarrari hizkuntza hautu hori aldatzeko. Beste kasuan, aurreko hau izango zen, eskubideen bermearen inguruan, herritarren eskubideen bermearen inguruan. Eta euskararen divulgazioen kasuan, horretan beste ikuspuntu bat dago, horretan eredu izan nahi dugu. Eredu izan nahi dugu, uste dugulako guri dagokigula, ere lehen sektoreko ikerkuntza horretan, euskara bultzatzea, sustatzea eta presentzia alik eta gehien ematea. Horretarako, beste erakundeekin lankidetzan aritzea beharrezkoa da, Elujarrekin badaukagu sinatuta hitzarmena, badaukagu Kafe Lujar sarietan neker sari berezi bat, eta hortaz aparte ere kontatzen dugu, neker barruko hainbat adituekin, prest daudela ere, beraien lana euskeraz zabaltzeko. Eta, adibidea dituzu, adibidez, ikusgela proiektuan hainbat bideo egin ditugu ingurumen arloko gaietan, podcastak ditugu, artikuluak euskeraz idatzita, eta zer bultzatzen dugu ere, hori eta geroz eta gehiago izan dadin, ere lehen aipatu dizuten laguntza kanala eskaintzen dugu, eta saiatzen gera ere hemendikan aurrera, gure txosten teknikoetan euskararen presentzia geroz eta gehiago izan dadin. Orain arte egon ez dana. Eta baita ere bultzatzen ditugu neker barruan egiten ditugun mintegi teknikoetan, noizean behin batzuk euskara hutsean izan daitezela. Eta gure erronkak pixkat horrela jarraitzea. Azkenean tantaka, baina abiadura konstante baten jarraitzea gure helburua. Hizkuntza irizpideen inguruan bai behar dugu pixka bat gehiago zabaltzea eta errotzen jutea lankide guztien artean gure irizpide hauek. Martxan daukagu momentuenetan harrera protokoloa jende askoen gora bera junda etorria badaukagulako, formakuntzan dauden ikasleak eta horrelakoak, eta horientzat pixka bat lanketa berezi egin hizkuntza irizpideak zabalduz eta beste ekintzatan. Eta gure erronka nagusi bada hizkuntza tekniko hori, horretan lan egiten jarraitzea, eta baita ere formakuntzan arrakasta gakoen bila aritu behar dugu, horrek pixkat faio egiten digulako batzutan, eta horrela jarraitzea. Hori da dana. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, Sorkunde. Tartetxoa izango dugu bai hemen eta bai streaming bidez galderak planteatzeko. Orduan, hemen aukera izango dugu, galderarik balin baduzue, egiteko. 2 mikro ditugu, orduan aukera dago. Orduan, ez dakite orain bestela gero ere egin ditzakegu, baina orain ere tartetxoa izan dezakegu, galderaren bate badago, baduzue Sorkunderi, beraien kasuaren inguruan egiteko. Pentsatu, ni bitartean berak ez dio eman, honi hizkuntza irizpideak ez du zabaldu dokumentua, baina
baina nik emango diot bere baimenarekin. Bai, Galeseko onlineko mintegi horretan eskatzen ziguten gauza batzuk, praktika batzuk, eta batzuk ziren hizkuntza irizpide eta hizkuntza politiken inguruan. Nik uste dut, ez dakit hango egoera oso nolakoa den, ez? Baina mintegi horretan ere garrantzia eman nahi zioten erakundeen, eta logikoa da, erakundeen erabakietara, alegia, hau ez dela pertsona batek, ez, erakundean egin nahi duena, martzan jarri nahi duena, ez, sentimendu hori daukalako, baizik eta erakundeak uste duelako hau garrantzitsua dela, eta hau garrantzitsua denez erakundearentzat, erabaki batzuk hartu behar ditu. Garrantzitsuena, hizkuntza politika bat zehaztea, ze hizkuntza erabiliko dituen, non, nola, norekin, eta hortik aurrera, hizkuntza irizpide batzuk zehaztea, eta gero ekintzak, neurketa, eta bar. Eta nik praktika batzuk erakutsi dituen, eta bat hau izan zen, gustatu zitzaidalako. Hizkuntza irizpideak, bai zergatia, eta oso garrantzitsua da erakundetan, zergatik ditugun irizpideak. Zergatik hau horrela izan behar da. Hori garrantzitsua da erakundetan hori ondo arrazoitzea. Bestela jendeak igual pentsa dezake, hau da honen harrika da. Edo hau da momentuan, hau da moda da edo zer da. Hau garrantzitsua da erakundearentzat. Eta horregatik egiten dugu. Orduan, niri gustatu zitzaidan, zekero hemen oso argia dira, eta baina erakunde, dokumentu polita da. Eta hori erakundetan, guri gertatzen zaigu Euskaliten askotan, gauzak egiten ditugu guretzako, gauzak egiten ditugu, esango dut, ondo edo, baina ez dira bat ere politak, dokumentuak. Ez dira erakargarriak. Eta komunikaziorako, kontu hauek garrantzitsua dira. Gauzak izan behar dira erakargarriak. Izan behar dira simpleak, izan behar dira laburrak, izan behar dira argiak, eta esango nuke, honetan hori betetzen dela. Eta gainera, badago ere, lotuta ere, irudi korporatiboaren osagai guztiekin. Integratuta dago ere horrekin, eta hori garrantzitsua da. Integrazioa sari garenean, hizkuntzen kudeaketak, kudeaketa orokorren integratuta egon behar duela, nik uste dut honek ere ematen diola. Komunikazio taldea hemen dago, honekin dago, ez da komunikaziokoak horti dabiltza bere kontuekin, eta gu, Euskara batzordean, Euskara taldean, gure kontuekin. Eta uste dut, beste, zuk zeloko duzun ni baino, beto, baina niri gustatu zitzaidan. Orduan, hau ere, hor dago ikusarri. Aurrera egin baino lehen, zalantzarik? Aina, zuk badago kasu edo leheneko bada? Bale. Entzuten zait? Bai. Streaming bidez galdera bat luzatzen digu Aitorrek, eta galdera da sorkunde zurentzako da, Zuen praktikaren muina orduan hizkuntza irizpiden zabalkuldea litzateke? Ez daukago informazio gehiago. Ez dakit, ez dut, ez dakit erantzuten hizkuntza irizpideak zabaldu behar gen ditugu ere, baino berez helburua ez da zabaltzea bakarrik. Hizkuntza irizpideak eukitzea eta irizpideoen inguruan egitea gure jarduna. Eskerrik asko, Sorkunde. Gero, izango dugu tartea, gaina ez zaiet eskapatuko, hemen egongo zaretele lehengo lerroan, ordan, galderaren bat tortzen bat zaigu burura, gero ere aukera egongo da, horiek argitzeko. Eta hurrengo erakunda, Caritas Bizkaia izango da, urtza nahi duzunean. Eskerrik asko. Lehenengo eta behin eskerrik asko danoi aukera moteagaitik Caritaseko normalizazio, euskararen normalizazio prozesu honetan egiten gabizen lanaren zatitxo bat saltzen izteagaitik.
seguru nau Caritas izena ezaguna egingo jatzuela danoi, baina ez dakit danak jakingo dozuen Caritasen zertan ibilten garen, ez da? Orduan guk egin duguna izan da bideo laburtsu bat prestatu gure ibilbidea, ekintza eta sensibilizazio lana apur bat azaltzeko. Bai zenekien Caritas Bizkaian, 75 urtetik gora daramagula pobrezia eta gizarte bazterkeriaren aurka lanean? Kristau komunitate oso animatu eta babesten dugu beren konpromiso sozial eta karitate konpromisoan. Horretarako, 240 proiektu baino gehiago ditugu Bizkaia osoan. Voluntariotzan oinarritutako erakundea gara, konpromiso soziala, parte hartzea eta sareko lana sustatzen ditugu. Pertsonak dira gure ekintzaren zentroa. Gizarteratze prozesuan bidelaguntza ematen diegu, beren itxaropena elikatuz eta eskubideak eskuratzeko ahaldunduz. Bidegabekeriak sortzen dituzten egoerak ikusarazi, salatu eta horien gainean sentsibilizatu nahi dugu, eraldaketa sozialerako aukera humano eta abegitsuagoak proposatuz. Gure lanak dimentsio unibertsala dauka. Baliabideak pertsonen eskura antolatu eta planetaren zaintza bermatzen duen ekonomia solidarioaren aldeko apustua egin dugu. Gure ohitura eta eguneroko pentsamenduek mundu bidezkoago baten aldeko konpromisoa ikusarazten dute. Bidelaguntza jasotzen duten pertsonak, voluntarioak, kolaboratzaileak, kontratatuak, bazkideak eta emaileak gara. Erantzukizun, gertutasun eta errespetuan oinarritutako gizartea eraikitzeko lanean. Hori da gure konpromisoa. Zuk ere hartuko duzu? Keinu bakoitza garrantzitsua da. Hori da Caritas. Zorrez, hemen parkatu. Eta, ikusi dozuen moduen, Caritasen 151 langile gagoz, 1880 voluntariok parte hartzen dabe, eta 254 proiektutan aritzen gara. Horredanak, 22 egoitzetan sakabanatuta. Hau da, Bizkaia osoan kokatuta gagoz. Bai da egia, gure erabiltzaile gehienak ez direla euskaldunak. Baina guk bai nahi dugu gure zerbitzua eta laguntza euskeraz eskaintzeko aukera izatea. Eta gure eguneroko lan jarduna euskeraz ere egin ahal izatea. Oindala 15 urte, 2009an, ekin gehuntzan Caritasen euskararen normalizazio prozesuari. Hasiera baten, trebakuntza ikastaroak ziren, lankide talde batu zen, eta trebakuntza ikastaroak sortu ebezan. Apurke aurrerantza joan ginen, eta euskera ekipoa sortu gendun. Euskera ekipoan, plan estrategikoa idatzi gendun, kudeaketa plana sortu gendun, eta horretan aritzen gara. 2012 urtean hizkuntza irizpideak onartu ziren, eta 2020an eguneratu ziren arren, gaur da eguna jarraitzen duguna hausnartzen, hobetzen eta zehazten. Esan dugun moduan Bizkaia guztian sakabanatuta gagozanez, ez da erreza lana, euskerako taldearen lana aurrera eroatea, ez? Orduan, laguntza sare bat behar gendun,
eta hori guztia aurrera eroateko, bideratzaileen figura sortu gendun, 2013an. Bideratzaileak, laguntzaileak eta begiak dira euskara ekiporako. Arlo, sail eta proiektu guztiatan daukaguz bideratzaileak. Eta danak dauke euskararen ganako konpromiso bat. Bideratzaileen zereginen artean, euskararen erabilera bultzatzea eta hizkuntza irizpideak behatzea dagoz. Naiz eta hori izan bideratzaileen lana, edozein langilek edo edozein lankidek hizkuntzaren irizpideak betetzen ez direla ikusizkero, edozein zuzendu daiteke arduradunaren gana, komentatzera, eta edozein duda eukiezkero hizkuntza irizpideen inguruan, euskerako taldearen gana edo koordinatzailearen gana zuzendu daiteke edozein kezka argitzeko. Gero, hizkuntza irizpideak betetzen diren ziurtatzeko, urtean birritan ikuskapenak egiten duguz. Ikuskapen honek, hizkuntza paisaiaren eta dokumentuen inguruan oinarritzen dira gehien bat. Naiz eta askoz puntu gehiago landu ikuskapen honetan. Urtean birritan egiten duguz, bat izteten da aste santu aurretik, eta beste momentua izaten da udako oporren ostean. Orduan, bideratzaileak ikuskapena egiten dau, eta zelan egiten dau ikuskapena? Hasiera baten, papelezko txostentzo bat zan, eta orduan bideratzaile bakoitzak bere txostena betetzen eban, irizpideak betetzen diren edo ez, aztertzen. Euskara taldean ikusi gandun ezala oso praktikoa papelean edo formato horretan egitea. Orduan, euskara taldeko lankide batek aplikazio bat sortu eban. Orduan, ikuskapenak egiteko orduan, bideratzailea aplikaziora sartzen da, eta betetan doa, justo zeileko horretan, hobetu beharreko gauzak ikusi dauzanak, ez? Orduan, gero zer egiten dugu, aplikazio horretan batzen den informazio guztia euskara taldean aztertzen dugu, eta jarten gara harremanetan arlo sail edo zentro horretako arduradunegaz. Orduan, esaten jako, begiratu, ikusi dugu puntu honetan hobetu beharrak daukazu zela, eta komenigarria izango litzateke, hainbat harinen zuzentzea hobetu beharrekoak. Urrengo ikuskapena zeilera izango da, orduen bai ziurtatuko gara, hobetu beharreko hori eginda dagoela. Hori ikuskapenei dagokionez. Gero, bideratzaile horrekaz urtean bizpahiru batzarre egiten duguz, eta eurekaz bertan lantzen dira, euren keskak, kudeaketa planari jarraipena egiten dotzegu, ikuskapenei buruz berba egiten dugu, itzultzailei buruz berba egiten dugu, hainbat dira bertan sortzen diran gaiak. Eta gero, beste figura bada, xuxurlatzailearena. Euskerako taldeak antolatzen dauzen batzar eta saio guztiak euskeraz izaten dira. Eta gertatu daiteke, batzar horretara doazenak ez jakitea euskera maila beharrezkoa jarraipena egiteko batzarrean edo saio horretan. Orduan, eskaintzen dugu xuxurlatzaile figura. Xuxurlatzaile hori behar daben pertsonen kopuruaren arabera formatu bat edo beste bat emoten jako. Deialdia egiten dugunean, galdetzen dugu. Norbaitek xuxurlatzaile figura beharko leuke saio honetarako? Eta orduan,
erantzuna jasotzen dugunean, ikusten dugu ia zenbat izango diren. Pertsona bakarra bada, egun batzarreko edo saioko egun horretan, jartzen da beti azkenengo lerroan, laguntzari behar duena. Eta ondoan jarten jako euskara taldeko partaide bat. Eta orduan momentuko itzulpen egiten dotzo susurlatzaileak. Figura hori eskatzen damenak bat baino gehiago badira, bialtzen dotzugu lotura bat. Batzarra linean izango litzatek balitz bezala. Orduan batzarregunean, susurlatzaile zerbitzua eskatu dauanak, eroan behar deuz entzungailuak. Orduan, itzulpen egiten dauenak, egingo lukena da, loturari emon, eta batzarralien izango balitz bezala, berba egin. Orduan, itzulariak egingo leuke berba euskeraz, eta susurlatzaileak bere kaskoakaz, itzulpen egingo leuke, eta itzultzaile zerbitzua eskatu dabenak, batzarra erderaz jarraituko leukia. Eta hori da esan beharreko guztia nire partetik. Ez dakite. Eskerrik asko Urtza. Bueno, hemen nagoenez eta autoridade hori daukadanez, nik egingo dut igual lehenengo galdera. Privilegio hori izango dut. Aprobetxatuko dut. Bi, izatez bi galdera. Bata, bideratzaia perfila. Nola aukeratzen duzu, nori izango den bideratzaia, barkatu, nago begiratzen ara. Bai, nik ere despisteak izaten ditut, bai. Bideratzailearena, nola aukeratzen duzuen pertsona hori, zein den izango daiteken. Gero igo, eta bigarrena, susurlatzailearena, bat oso erraza da ulertzeko, bakarra denean, pertsona bat jartzen dela berondoan. Baina bestela, hori online, Teams erabiltzen duzu, hori da, Teamsen bidez, naiz eta aurrez aurrekoa izan saioa, Teamsen bidez ere konektatzen zaret, orduan jartzen ditu kaskoak, eta oso ondo, interesgarra iruditu zaite, eta igual zuek harrapatu duzu, baina niri hori iruditu zaite bitxia, ondo. Bideratzailearen ane baduzu, eta gero ez dakit beste esantzale bat, bai, bale. Badaukagu beste galdera bat. Bale, egia. Bueno, egia esan, bideratzailea normalean voluntarioa izaten da. Eukiten dugu euskararen ganako konpromiso kutsu hori, eta ez dugu suposatzen norberaren lankargan itzelesko lana. Ikuskapenak, azkenean egunerokoan ikusten zoaz, kartela hau ez da ondo, edo dokumento hau ez da elebiduna, orduan, ikuskapenaren momentuan bakarrik izango litzatek datuak sartzea ikuskapenean. Eta gero, batzarrak urtean 3 aldiz izaten direnez, ez dugu suposatzen lankarga handia. Orduan voluntarioa izaten da, bai, edo taldean adostuta. Ez dugu zertan euskeraz jakin behar. Ez konpromiso euskararen ganako, eta jazta, gero batzarretarako susurlatzaile zerbitzua dago. Bi galdera ditugu streaming bidez. Aitorrek galdetzen du bideratzailearen figura dela eta, bai? Ia aldo zuen azaldu zen olako tresnak edo daukiesan euren interbentzioa edo ekarpena egiteko. Tresnarik baldin badago. Tresnak, oso ondo zehaztuta dagoz, bideratzailearen zer eginak zeintzuk diren, eta gero tresnak bideratzaileak aplikazioa, ikuskapenaren aplikazioa, gero hizkuntza irizpideak, orduan dudaren batukingo baleu, eta bestelan euskera taldea beti dago prest, eta gero dagia euskerako koordinatzailea beti dagoela adi bideratzailearen premien inguruan. Orduan tresnak, hizkuntza irizpideak eta aplikazioa ikuskapenena. Streamean animatzen ari dira. 3 galdera ditugu susurlatzailearen figuraren inguruan, bale? Izaskunena, Tino. Susurlatzailea behar dutenak bat baino gehiago badira, lotura bat bidaltzen diezuela esan dezu. Zein aplikazio erabiltzen duzue horretarako? Teams
Bale. Bai. Bidaneren galdera, susurlari izateko formakuntzaren bat egiten duzue? Euskera taldeko norbait da. Eta gainera, bideratzaileen batzarrak euskerako taldean prestatzen dugu zanez, susurlatzaileak badaki nondik nora joango den batzarra. Orduan, dokumentazio guztiz batekonez, horrez da hori. Bale, eta azken galdera, Landerrena, susurlatzailea ez da izaten interprete profesionala. Edo egiten du aipatu duzuen zeregin hori, eskerrik asko. Ez da profesionala, Caritas gara, orduen ez dago gogorretarako presupuestorik. Lankide bada, izan daiteke baten, normalean pili eskaintzen da, baina edozein izan daiteke. Bat ez badago egun horretan, edozein izan daiteke. Ez da... Klaro, beti gaia kontroletan deu susurlatzaileak euskera taldean dagoelako. Bai. Eskerrik asko, Urtza. Eskerrik asko, Urtza. Eskerrik asko, Joseba ere. Eskerrik asko, Caritas. Onlinekoak funtzionatzen du, ez? Galderak egiteko aukera. Zalantetan egon ginen jartzeko, ez? Eta Ainoak esan zuen, gero jendeak ez du erabiltzen. Bueno, erabiltzen. Urrengo praktikak bat baino gehiago direlako ere, Osakidetzako izango dira, Gontza López eta Ane Arrieta izango ditugu hemen goian. Eskerrik asko, zuentzan da. Bueno, egun on denoi. Gontza López eta Ane Arrieta gara, Osakidetzako Euskara Zerbitzu Korporatiboko teknikariak, eta gaur Osakidetzan Euskararen normalizazioaren arloan gauzatutako bi proiekturen berri emango dizuegu. Pazienteen lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa eta Euskaraz bai txil kanpaina. Hasi baino lehen, eskerrik asko hizkuntza politikako sailburu ordetzari eta Euskaliti proiektu hauek ezagutarazteko aukera emategatik. Osakidetzari buruz ez du gauza askorik esango, denok ezagutzen duzu eta. Euskal Autonomia Erkidegoko herritarrei osasun asistentzia integrala ematen dien erakunde publikoa da. 32.536 langile ditu plantillan eta 21 zerbitzu erakundek osatzen dute. Euskararen normalizazio prozesuari dagokionez, 3. Euskara plana garatzen ari gara, eta une honetan langileen 48% egiaztatuta daukate euren lanpostuaren hizkuntza eskakizuna. Hasiko gara lehenengo proiektuarekin. Osakidetzako pazienteen lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa. Ekimen hau Osakidetzaren 2. Euskara planean abiatu zen. Orduan ambizio handiko ekimena izan zen, erronka baitzen 2.000 pertsona baino gehiagoren hizkuntza erregistratzea. Helburua, pazientea ondoen eta erosoen sentitzen den hizkuntza zein den jakitea, berarekin hizkuntza horretan aritzeko. Komunikazio eraginkorrak asistentzia prozesuaren kalitatea bermatzen duelako. Ikusten denez, hizkuntza funtsezko elementua da pazientearen segurtasunean. Diagnostiko segurua egiteko, tratamendu egokia jarraitzeko, eta hori zientifikoki frogatuta dago, gero eta ikerkuntza gehiago daude, eta batez ere nabarmena da paziente mota batzuekin. Umeekin, gaixotasun mentalak dituztenekin, dementziaren bat daukatenekin, edo hizkuntza nahasmenduren bat daukatenekin ere. Nola jasotzen da lehentasunezko hizkuntzaren datua Osakidetzan?
asistentzia arloko informazio sistemetan, osabide apen eta osabide globalen. Pazientearen datu personalen artean hizkuntza agertzen da eta 3 aukera daude. Gaztelania, euskara eta oraindik pazienteari galdetu ez pasaio, ez konsultatua edo konsultatu gabe. Persona batek euskara aukeratzen duenean, informazio sistema horietan bere izenaren ondoan identifikazio ikurra agertzen da beti. Nola ikusten dute profesional sanitarioek pazientaren lehentasunezko hizkuntza? Gaur egun 3 lekutan. Pazienteen agendan, adibidez, mediku edo erizain batek eguneko pazienten zerrenda ikusten dutenean, euskara lehenetsi dutenen izenaren ondoan, ikurra agertzen da. Irudiko 3. kasuan bezala. Agian ez da ondo ikusten, hortik ez? Pazientearen fitxa zabaltzen dutenean ere, goian izenaren alboan ikurra ikusten da. Eta konsultarteko volante medikoetan ere bai, eskumaldean goian. Laster, ikurra beste euskarri batzutan ere egongo da ikusgai, orain lanean gabiltza esate baterako ospitaletako identifikazio eskumukturrekoetan txertatzeko. Nola bultzatzen ari da Osakidetzan milaka pazienteren lehentasunezko hizkuntza erregistratzea? Batez ere 4 eratara. Bat, lehen mailako arretako harrera eta administrazio eremuetan pazientei era aktiboan galdetuz. Bai pazientea osasun zentrora joaten denean, bai telefono deien bidez zenbait kasutan. 2, osasun karpetan paziente bakoitzari bere hizkuntza erregistratzeko aukera emanez. Pazientearen datuen artean hizkuntza laukitxo bat dago, hizkuntza izenekoa, eta bertan edozein herritarrek hauta dezake bere lehentasunezko hizkuntza. Aukeratu zeure hizkuntza kanpainak ere eragin du erregistroak aurrera egitea. Kanpaina hori birritan eginda 2017an, 2. Euskara planarekin, eta 2023an, 3. planarekin. Kanpaina horretan, kartelak jartzen dira zentro guztietan, zentroetako txanda pantaietan eta iragarkia pasatzen da, banerrak webgunetan, eta bar. Eta erregistroari bultzada eman dion beste neurri bat izan da, Osakidetzako zerbitzu erakundeek osasun sailarekin urtero sinatzen duten programa kontratuan erregistroari buruzko adierazle bat ezartzea. Urtero eskatzen da pazienten gutxieneko portzentaje batek hizkuntza erregistratuta eukitzea, eta portzentaje hori igotzen doa urtez urte. Datuak. Zeintzu dira erregistroaren gaur egungo datuak? Pasaden hilabeteko datuak ditugun azkena dira. Momentuz, ia 2000 lagun izan dira konsultatuak, 186, oraindik geratzen dira 300.000 baino gehiago konsultatu gabe, baina 3. plan honetan bukatzea dugu asmoa. Eta aukeratutako hizkuntzen artean ikusten duzuenez, milioi bat terdi baino gehiagok aukeratu dute gaztelania, eta 375.132 personak euskara. Konsultatuen 18,5. Amaitzeko,
gauza bat azpimarratu nahi dut. Erregistroa berez ez da helburua. Hizkuntzaren araberako arreta eskaintzaren abiapuntua baizik. Pazientei lehentasunezko hizkuntza galdetzea eta hori erregistratzea lehenengo pausoa izan da, baina orain euskarazko zerbitzua eskaini behar zaio jende horri. Une honetan pilotaje bat dago martxan, lehen mailako arretan, bikote asistentzialen bidez euskarazko kupoak sortzen ari dira, eta mediku erizain euskaldunik ez daukaten pazientei kupo hoietan sartzeko eskaera egingo zaie. Eta gero, pilotajea amaituta gero, eskaintza hori lehen mailako arreta osora zabalduko da, eta ondoren ospitaleko arretara. Horixe erregistrari buruz. Mila esker. Bueno, egunon, Ane naiz, eta aurkeztuko dizugun bigarren proiektua, bigarren praktika, Euskaraz bai txil izeneko kanpaina bada, eta izenburuak ja salatzen du gaztei bideratutako kanpaina badela. Kanpaina honen helburu nagusia, osasun arloko ikasleak euskaraz ikastera animatzea da. Guk nahi duguna da, haiek ikasketak euskaraz egitea. Eta horretarako kanpaina honetan 2 puntu nagusi landu ditugu, batetik, Gontzalek ere aipatu den moduan, azpimarratu nahi dugu oso garrantzitsua dela pazienteak haien lehen hizkuntzan, erosoen sentitzen diren hizkuntzan hartatzea. Zerbitzua bera hobea izango delako, batez ere. Eta bestetik, eskakizunen edo euskara eskakizunen gaia apur bat argitzea. Zein den lanpostu bakoitzari edo hiek helburu izango luketen edo duten lanpostuei dagokien eskakizuna edo eta oposizioetan zer eskatuko zaien. Hortaz, kanpaina honekin osasun arloko ikasleengana iritsi nahi izan dugu, ez bakarrik erabaki hartuta dutenen gana, baita ere oraindik zalantzati dabiltzanen gana, edo eta zer ikasi jakin bai, baina oraindik zer hizkuntzatan ikasiko duten ezakiten horien gana. Eta noski gu Osakidetzan gaude ikasleak ez ditugu egunero ikusten, orduan jo dugu benetan lehenengo mailan ezagutzen dituzten erakundengana eta lankidetza proiektu bat izan da. DBH eta batxilergoan berritzegunekin jardun dugu lanean, lanbide heziketan lanekirekin eta unibertsitate mailan HUko medikuntza eta erizaintza fakultatekoekin. Hartu emanetan hasi ginenean, konturatu ginen, edo argiago ikusi genuen, benetan ikaslek ez dutela jakiten, izango duten lanbide horietan eskatuko zaien eskakizuna zein den. Eta oso sarri jakinarren ez dute jakiten ikasketak euskeraz burutuz gero eskakizun hori izango dutela, edo lortu, edo eskuratzeko aukera izango dutela. Orduan hori argitu nahi genien, eta noski gure aldetik garrantzitsuena badakigu Osakidetzak profesional elebidunak behar dituela eta etorkizunean ere beharko dituela, orduan euskaraz ikasiak badira hobe, ez? Orduan kanpaina gaztei bideratua berriz ere, kanpainaren ardatza edo zutarria bideo bat izan da, bideo hori euskarri desberdinetan zabaldu dugu, batipat sare sozialen bidez, formatu laburragoetan, eta gero karteletan, kartelak eta rolapetan, ikusten duzu QR erraldoi badagoela. Orduan asmoa zen apur bat haiek bultzatzea QR-ari klik egin, lotura deskargatu eta bakoitzak bere mugikorrean ikustera bultzatzea. Kartel hauek eskoletan, ikastetxetan eta fakultatetan zabaldu dira. Eta bestetik, asmoa daukagu aurten ateirekietan, irudian ikusten duzuen egurrezko euskarritxoa banatzeko horrere QR-a dago, orduan mugikorrarekin klik egingo dute, deskargatuko dute bideoa, lotura egin, eta mugikorra bertan kokatuta ikusi ahal izango dute prestatu dugun bideoa. Eta, besterik gabe bideoa bera. Iaia bideo hori gabe utzi zaituztet. Jarriko dizuet.
Azten olako popeia da. Bege ederrak gaurkoak. Zu berriz, fresko. Bai, eta zu supertrakets. Takit buruan ondaukasun. Bai, arrazoia duzu. Azken aldian, raiatuta nabil gai batekin. Mundu guztiak galdetzen dit, selektibitatea eta gero zer egingo dudan. Eta ez daukat ideiarik ere. Bada garaia zerbait erabakitzeko, Zueti esan duzu osasungintza lan egitea gustatuko litzaizukela. Jendearekin esku ona daukazu, bestei laguntzea gustatzen zaizu. Empatia handia duzu. Bai, behar bada horrelako zerbait probatuko dut. Egia da gurutze gorrian voluntario ibili nintzenean oso gustarago nintzela. Orduan, zein da zure kezka? Bega, hartuko dugu trago bat kontatuko diazu lasaiago? Ez dakit hemen gelditu edo kanpora joan. Eske aukera aprobetxatu nahi dut. Beste leku bat ezagutu, kanpoan bizi eta hola. Baina, bestalde batetik euskaraz egin nahiko nituzke ikasketak. Zergatik ikasi nahi duzu euskaraz. Total, gazteleraz edo euskaraz egin, berdin zaizu erizaina edo erizain laguntzaile izateko, ez? Ez dakit. Lehen esan duzun bezala super empatikoa naiz. Eta jendea tratatzeko beharrezkoa ikusten dut haiek erabakitzen duten hizkuntzan egitea. Imaginatu, tratatu behar duzula pertsona bat, eta bere lehenengo hizkuntza ez duzula ondo menderatzen. Nola sentituko da pazientea? Edo logopeda bat. Eta ez du zertan hizkuntzarekin zerikusirik izan. Begira pediatra bat. Nola sentiaraziko ditu haurrak, euskaldunak badira, eta ezin badute sentitzen dutena euskaraz azaldu. Bale, bai, ulertzen dut, zesan nahi duzun. Begia da. Eta osakidetzan lan egiteko ze maila eskatzen dute. Ze, klaro, gero osakidetzan lan egin nahiko duzu. Aurrekoan ateirekietan esku horri hartu nuen eta begira. Lanpostu sanitarioek B2 maila eskatzen dute. Adibidez, B1 da lehenengo hizkuntza eskakizuna, eta 9 puntu ematen dituzte. Baina, bueno... Orduan, euskaltegian edo hizkuntza eskolan izena emateko asmoa daukazu B2 maila ateratzeko, ez? Osea, osasungintzako langile gehienek maila hori behar dute, ezta? Bai, horrelako zerbait egin daiteke. Baina nik ez dut zertan tituloa atera. Batxilergoa euskaraz egiten ari garenez, konbaliatuta daukagu. Bueno, ez gu bakarrik, Orain ulertzen duzu ere zalantza. Klaro, unibertsitate ikasketak euskaraz egiten badituzu, ze bat alortuko duzu, ez? Horrela da? Bai, de chill. Ai, reina. Eskerrak ez dakizu zure bizitzarekin zer egin. Zukain argi daukazula ikusita, orain ni hasi naiz raiatzen. Lasai, bihar itzuliko gara eta zure bizitza konponduko dugu. Eta erakutsiko dizut, ez naizera blokero txarra. Utziko dizu... Zituzten hori. QR-a etxetik edo inork nahi badu gorde, QR-ari klik egin eta hor lotura. Eta besterik ez. Eskerrik asko. Registroan ikusi da aukera dauela mintzeko erderaz, gaztelaniaz edo ez dago ondino galdetuta. Ez dago beste hizkuntzak mintzeko aukerarik? Ez, momentuz ez. Bi hizkuntza ofiziala baino ez dira agertzen. Ja. Osakidetzan bi dira ofizialak eta... Bueno, gero Osakidetzak beste proiektu bat dauka, beste sistema bat, gaztelania edo euskera ulertzen ez dutenekin komunikatzeko. Telefono bidez, estatu mailako Dualia izeneko enpresa batek sortua, eta larrialdietan eta kasu batzutan hori erabiltzen da, telefonoz. Voluntarioa daude leku guztietan eta 24 orduetan funtzionatzen du. Baina ez kasu honetan euskara edo gaztelania. Streaming bidez pare bat galdera ditugu, aprobetxatuko dut. Nahiak galdetzen du, aurren kasuan nola egiten den hizkuntza aukeraketaren erregistroa? Aurren kasuan gurasoen esku geratzen da. Gurasoek egiten dute.
Bale, Aitorrek galdetzen du. Zalantzatan basaude hizkuntza hautua egin duzun ala ez? Zein da zalantza hori argitzeko bidea? Baduzue euskara hautatu dutenen harreraren inguruko daturik, alegia zein neurritan bete diren? Ez dakit oso ondo ulertu. Bi galdera daude. Lehenengoa da, ia norbait zalantzatan badago hautua eginda daukan edo ez, zein den bideak jakiteko. Zalantzan baldin badago, osasun zentrora itzultzen den urrengoan, galdetzea du, edo bestela, telefonoz deitu, edo bertaratu, eta bertan esango diote. Eta beste galdera, ia badaukazuen daturik, euskara hautua egin dutenen artean, benetan harrera egiten dioten euskaraz edo gazteleraz. Ez, hori oso zaila da momentu, lanean ari gara, lehen esan dugu, ez? Saiatuko gara, jende horri guztiari euskarazko zerbitzuak eskaintzen. Lehen mailako horretatik hasita eta gero ospitaleraino. Baina une honetan edo orain arte erregistroa osatzen joan den bitartean, kasu batzutan, persona horiek esan badute, beitu, nik euskara lehen etxi nuen, baina ez daukat mediku edo erizain euskaldunik. Aukera ematen zaio mediku aldatzeko, hori bai. Bale, eta azken galdera bat streamingean, Jon Mikelek galdetzen du, Osakidetzan mediku eta erizainen direnen artean zein eunekotan dira euskaldun? Ia datu hau ematerik daukazuen. Azken finean, hoiek direlako gero pertsonak hartatuko dituztenak. Bai, badago ematea, une honetan nik buruz ez dakizki datuak, baina esate baterak, Euskara planean erizaintzako lanpostuak betidanik izan dira lehentasunezkoak, beraz, kolektibo horretan eunekoa oso altua da. Nik esango nuke euneko 70 askok edo 80 inguruk hizkuntza eskakizuna egiaztatu daukatela. Medikuen kolektiboa ez da izan, 3. planera arte behintzat, beti, batez ere espezializazioetan, lehentasunezkoak, bai familia medikuntzan, pediatrian eta ospitaletako larrialdietan, orduan eunekoa txikiagoa da, baina Osakidetzaren batez bestekoaren ingurukoa izango da, euneko 50 baino gehiago eukiko dute egiaztatuta gaur egun. Gainera, medikuekin gauza bitxi bat gertatzen da. Bigarren hizkuntza eskakizuna eskatzen zaien arren, egiaztatuta daukatenen artean, gehiago egiaztatu dute 3. bigarrena baino. Bale, hau ez da galdera bat, hau da, streaming bidez jarraitzen duen batek erantzuten diola Aitorri, norberaren osasun karpetan sartuta ikus dezakezula hizkuntza hautua eginda daukasun edo ez. Egia da, oso ondo, laguntzagatik. Listo, eskerrik asko bioi. Eskerrik asko. Oso ondo, bi praktika hauek oso interesgarriak ere. Eta azkeneko enpresarekin egingo dugu, Fagor Ederlan eta bi. Islari izango ditugu, Jonander eta Usoa. Euskara Plana kudeatzeko aplikazio informatikoa. Lehen izan dugu ere aplikazio baten inguruko praktika bat, eta hau igual, sakonago ikusteko aukera izango dugu. Venga, aurrera. Egunon, danoi. Gu Usoa eta Jonander gara, Fagor Ederlandi gatoz, bi etortzearen arrazoia gehien bada bi ikuspegi ekarri nahi genituelako. Usoa da pertsonen garapeneko teknikaria da eta euskara planaren arduraduna da, eta ni naiz gizabaliabideetako arduraduna Fagor Ederlango negozio batean. Orduan bi ikuspegi horiek erakutsi nahi genituen, nire kasuan arduradun naizelako eta bera euskara planaren arduraduna delako. Eta hasteko, ez dakit join asmatuko dudan honekin, nor garen, zer da Fagor Ederlan?
kontuatu gara, idea hona izan duzuela batzuk bideo ekartzen, guk ez du ekarri, txapa sartuko dizugu, bale? Urrengorako. Bueno, gu automoziora dedikatzen garen kooperatiba bat gara, automozioko, automobilendako piezak egiten ditugun kooperatiba bat gara, gutxi gora bera 600 milioi inguruko fakturazio bat daukagu urtean, eta mundu guztirako piezak egiten ditugu, bai? Esaten da, bueno, 45 milioi osagai egiten ditugu urtean, eta esaten da munduan dauden bi kotxetatik batek gure piezak daramatzala, bai? Munduan liderrak gara, aluminio eta burdinako galtaragintzan, eta 3.500 langileko plantilla bat daukagu. Hoietatik 2.500 langile bazkideak gara, gipuzkoarrak eta gipuzkoan lan egiten dugunak, eta gainontzeko 1.000 munduan zehar barraiatuta dauzkagu, Brasilen, Mexikon, Txinan eta Eslovakiako plantetan. Horretaz gain, kooperatiba garen inean, inguruarekiko edo eraldaketa sozialareko daukagun konpromisoan 2,4 milioi banatzen ditugu urtean, hoietatik zati handi bat Euskara Planetara bideratuta doa ez bakarrik Fagor Ederlan taldean, baizik eta Fagor talde osoan ere. Eta zer egin dugu guk Euskara Planen ibilbide horretan. Ez dakizuek ezer ikusten duzuen hor atzetiketan, nik ez da asko ez dut ikusten, eskerrak, betaurreko ekarrituan. Gu 1988an hasi ginen Euskara Planekin, ordurakoia Euskara Batzordeak lanean zebiltzan, nolabaiteko militantzia batekin edo, mugimendua bazegoen enpresan, eta hasi ginen erabilera taldeekin eta emun aholkularitzaren lehenengoko urratsekin batera, eta nolabaiteko Euskara Batzorde horiek hasi ziren hizkuntza politika batzuk ezarri nahian, helburu batzuk identifikatu, kolektiboari berrespena eskatzen, nolabait borondatezko gai bazenez, ea lortzen genuen aurrera egitea, eta 2004an ja kontuatu ginen hau erakundetu beharra zegoela, erakundeak bere gain hartu behar zuela. Lehenengoko urratsak izan ziren plan estrategikoan sartzia, hor 2005an sartu zen plan estrategikoan, eta horrek ekarri zuena esan, ja zeharkako langileendako arau bat ekartzia, hizkuntza irizpide batzuk edo hizkuntza eskakizun batzuk jartzia. Nolabait erdi borondatezkoak zian, oraindik instituzionalizatu gabe geneukalako, hortik hizkuntza politika bat sortu genuen bai guk eta bai Fagor talde guztian, eta lehen Euskara Batzordearen gain zegoen ardura hori pasatu zen gestio sozialaren alorrera, gestio soziala da giza baliabideei guk gestio sozialeko departamentua deitzen diogu, orduan gure departamentura pasatu zen. 2012an lehenengoko bikain ziurtagiria atera genuen, orduan zilarrezko uste duzala, eta arrezkero beste bi aldiz aurkeztu gara, batean urrengoan zilarrezko atera genuen burdinako lantegitako batean, eta azkena urrezkoa izan da, bulego orokorretan edo erran guztiak kudeatzen duen bulegoan. Berriz, 2016an epealdi estrategikoa dela eta berrantolaketa bat asmatu zen, eta 2017an berriz hizkuntza politika definitu genuen, baina oraingoan ja derrigortasunarekin, bai. Misioan aldaketa batzuk egin ditugu, joan gara gauzak bideratzen, eta gero eta instituzionalizatuagoa egiten Euskara Plan hori. Horrek zer dakar, hizkuntzaren kudeaketa sartu behar dugula enpresako sistemetan, bai. Ezin gara ibili hizkuntza eramaten bide paraleloen bidez. Baizik eta sartu behar dugu, kalitatea sartzen da muguen, ingurumena sartzen da bezala, sartu behar dugu ja gure eguneroko dinamiketan eta eguneroko aplikazioetan, bai, nola baita izateko. Usua? Bai, eta, Jon Anderrek azaldutako guztio hortaz gain, 2021an Euskara Planeko plan estrategikoko hausnarketan ikusi genuen ezinbesteko azala Ederlaneko liderrak guzti hontan inplikatzea. Eta implikazio hori beharrezkoa zala, Euskara Plana aurrera eramateko denon artean egiteko, ez? Eta implikazio hori efikazagoa izateko, aplikazio bat sortzeko asmoaken hasi ginen, bai? Egia da Ederlanen lehenagotila erramenta bat bagenuela,
mandoaren ataria izena duena, men urdinez azaltzen dana, bai. Aplikazioa hau ederlaneko arduradun guztiak daukate, eta bertan beraien laguntzaien informazio desberdina ikusteko aukera dute, edo valorazioak egiteko, edo bai, beraien erramenta zehatz bada. Eta euskerako aplikazioa sortzerako orduan argi geneukan bertan kokatu behar genuela, ez? Eta hemen ikusten da, erlaitz badagoela euskera plana jartzen duena, bai? Hor klik egiten dutenean, zuzenean euskerako aplikazioa zabaltza zaie, bai? Aplikazio hortan euskera planaren ikuspegi osoa ikusteko aukera dute arduradunek, ezagutza mailakin erlazionatuta dagoena, hobekuntza planak ekipoetan, hobekuntza planak proiektuetan, eta kukuke atala, gero banamanan azalduko ditugunak. Eta erdi-erdian hizkuntza politika kokatu genuen, edozein arduradunek momenturen batean duda baldin badauka, bertan kontsultatu ahal izateko, bai? Jon Anderrek esan duen bezala, 2017 urtean hizkuntza politika aldatu zen, eta ederlaneko lanpostu guztietara eskakizun maila zabaldu genuen. Helburua da euskeraz lan egiten nahi dugula, eta euskeraz lan egin ahal izateko, ulermen maila gutxienez langile guztiak eukitzea, bai? Orduan, ezagutzako atalean sartu ezkero, arduradun bat ezagutzako atalean sartzen baldin bada, hemen izenak kendu egin ditugu, baina bere laguntzaile guztiak azaltzen zaizkio, bai? Laguntzaile horrek departamentu o dibizio desberdinetan baldin badaude hemen azaltzen da, eta agertzen dena da pertsona bakoitzak duen hizkuntza ezagutza, bai? Eta hortaz aparte, lanpostuak duen eskakizuna, bai? Orduan, arduradunak aukera dauka ikusteko, pertsona horrek eskakizuna betetzen duen edo ez, hurrengo zutabean ikusten dena derrigortasuna da, esan dugu 2017 urtean aldatu genuela araua, beraz pertsonaren bat bere lanpostuan 2017 baino lehenagotik baldin badago, ez dauka derrigortasunik, ezin dugu derrigortu, baina hortik aurrera egin diren mugimendu guztietan derrigortasuna hortxe dago, bai? Orduan, arduradun bakoitzak bertan ikusten du, pertsonaren ezagutza, lanpostuan eskakizuna, derrigortasuna duen edo ez, derrigortasuna baldin badauka, langile horreik euskara ikasten hasten dira, euskaltegi desberdinetan, eta ederlanen emuneko teknikarien bitartez tutoretza prozesua jarraitzen dute. Euskaltegitako prozesua nola dijoan ikusteko, zailtasun duten, eta hortik aparte bai, erabilerako konpromisoak hartzeko eskatzen zaie. Orduan, hartzen dituzten erabilerako konpromiso horreik aplikazioan ikusteko aukera dute, arduradunak, eta konpromiso horreitan lagundu. Orduan, atal honetan zer gehiago, beste aukera bat da, hemen ez dakit ikusten duzuen, baina mailak eta froga. Arduradunen batek duda baldin badauka, bere laguntzaileari agertza zaion eskakizuna egokia dan edo ez, mailak eta froga eskatzeko aukera dauka, eta zuzenean emuneko teknikarekin kontaktuan jartzen da, mailak eta froga egiteko. Eta azkenengo datua azaltzen dena, ekipo mota. Ekipoan parte hartzen duten pertsona guztien ezagutza maila kontutan izan da, aplikazioak identifikatzen du erdalgune badan, ulergune badan edo arnazgune badan. Eta horrek gero guri adierazleetarako informazioa ematen digu. Eta orain, hobekuntza planak, bigarren atala. Lehen ere, arduradun guztiok egiten genituen, urtean zehar egiten genituen hobekuntza plan batzuk gure departamenturako, lehenengo ederlango zuzendaritzak ezartzen ditu ze irizpide edo ze helburu dauzkagun urterako, eta urteko helburu horiek nolabait departamentu bakoitzak garatzen dituen bere ahalmenen edo bere aukeren arabera. Orain aplikazio honekin egiten duguna da gauza bera, baina sistematizatuago nolabait esateko, arduradun bakoitzak egiten duena da emuneko teknikarien laguntzarekin, bidaltzen die bere lankide ero laguntzaile guztiei galdetegi bat, eta galdetegi horretan ikusten duzu ez da adibideik onena, egin gabe nortzu daukaten galdetegia erantzun gabe, eta nortzu daukaten erantzun da. Egiten duena da, galdera batzuk bidaltzen dizkie, hizkuntza irizpideetan oinarrituta, eta bakoitzak bere helburua jartzen ditu. Hobeto ikusteko, horrengokuan, hizkuntza irizpideetako alor guzti horietan, bakoitzak ze helburu ikusten duen departamentuan edo bere buruarekiko, orduan bakoitzak zehazten ditu helburu batzuk, eta ze mailatan gauden. Ikusten baduzue hor, inkestaren emaitzak horretan balio bat agertzen da.
balio horren arabera definitu dezakeguna da, hori da, bai, balio horren arabera definitu dezakeguna da, ze mailatan dagoen departamentu hori, eta mailaren arabera, lehen Uxoak esan duen, maila ematen diogu, arnasgunea den edo beste maila batean dagoen. Arnasgunea konsideratzen dugu hor 4 puntutik gora ateratzen duena. 4 puntu baldin badauzka da maila altu baten dagoela eta departamentu hori euskaraz bizi dela. Euskaraz lan egiteko gai dela eta gai lan egiten duela gainera. Hori da esan digutena departamentu honetako lankideek. Bai, horrek, ze esan nahi du, eure konpromiso bat hartzen dutela, eta kooperatibak ere konpromiso bat hartzen duela, gehien bat guk, giza baliabideetako departamentutik, asko zaindu beharko dugu, nor sartzen den departamentu horretara, ze harreman dituen departamentu horrek, eta helburu batzuk jartzen dira. Horretaz gain, bakoitzak, hemen gorriz ikusten diren zer hauetan, aukera dauka ekintzak sartzeko alorroitako bakoitzean, eta sartzen dira ekintza pila bat. Ez da bat ere interesgarria pila bat sartzea. Komeni zaiguna da, gutxi eta zehatzak izatea. Eta gaina, ez daukazetan ikaragarrezko ambizio maila izanik. Bai, egin behar duguna da aurrera egiteko bideak landu. Horrekin egiten duguna da, lankide guztiak elkartzen diren bilera baten, erabakitzen da, idatzi dugun guzti horretatik, zeintzuk aukeratzen ditugun, eta honi jarraipena egiten zaio. Jarraipena egiten zaio departamentutik, eta jarraipena egiten da, gero zuzendaritzatik ere bai. Zuzendaritzan, gure kasuan urtean birritan, eta nahikoa da, birritan eginda, egiten duguna da jarraipen bat, hor agertzen diren helburu guztiak nola dauden, bai? Eta ikusten duzu, kasu honetan, egoeran denak eginda moduan agertzen dira, nik dauzkadan helburu batzutan, zer batzutan planifikatuta agertzen da oraindik, zergaitik, askotan oso ambiziosoa garelako, nahi dugu, ez dakit noraino iristea nahi dugu, eta gero, realitateak, esaten digo ez, hortik ez, edo hau ezin da, edo beste alda, bai. Orduan, bere mugak ere ikusteko balio du, eta gehien bat, errealitate honek balio du, guk joan zan astean izan genuen, bigarren errebizioa, urtekua, eta da, departamentu guztietako arduradunak derrigor inplikatzeko, bai. Ez dago bueltari, zuzendaritza joan behar zara, eta edan guztien aurrean azaldu behar duzu, zure departamentuak zer egin duen eta zer egin ez duen. Eta, gauza guztia dukate justifikazioa, baina gauzak esan behar dira. Orduan, bai nolabait, erakundetze hori eman egiten da derrigorrean. Bai? Guretako baliagarria izen da. Zuk esango zu? Bale, Jon Anderrek orain arte azaldu duena ekipo naturaletan egiten dugunarekin erlazionatuta dago, baina Ederlanen proiektu asko interdisziplinarak izaten dira, departamentu desberdinak parte hartzen dugu, eta proiektu horrek hasi eta bukatu egiten dira, ez? Orduan, pentsatzen genuen garrantzitsua zela proiektu hauetan ere eragitea. Orduan, berez, lantaldea osatzen denean, guk egiten duguna da, urte hasieran ikusten dugu ze proiektu estrategiko jarriko diren martxan urrengo urtean, eta estrategikotzat hartzen ditugu, Ederlan osora iritsiko diren, edo formazioak, edo aplikazioak, edo ez, jende askorengan iritsiko diren gauzak. Orduan, estrategikotzat identifikatzen ditugun proiektu horien arduradunen gana joaten gara, hasieratik ja hizkuntza kontutan izateko, ze batzutan, akordatzea haste zaigu, eta ja behin martxan hasita gero ez, zailagoa da ez. Orduan egiten duguna da, arduradun horiekin hitz egin, hizkuntza kontutan edukitzeko lantxo bat egin, ikusten dugu partaide bakoitzak, ekipoko partaide bakoitzak ze euskara maila duen, eta horrekin lotuta noraino iritsi gaitezken, ez? Proiektu oso euskaraz egingo dugu, edo batzarra bakarrik egingo ditugu euskaraz, edo, noraino iritsi gaitezken, ekiportako kidei ere, Jon Anderrek azaldu den bezala, galdetegi bat bidaltze zaie, erantzunala diagnostiko bat lortuko da, eta horren arabera konpromiso batzuk hartuko dira proiektu horreitan eragingo dutenak. Bai? Bale. Eta kukuke atalau momentuz utxik daukagun. Bai, aplikazioa sortu genuenean, interesgarria jo genuen, mandoak izatea Euskararen bueltan egiten diren sensibilizazio kanpaina guztien eta informazioa. Ze gertatu zaigu, gero errealitatean, kanpaina horiek, bazkide guztiei eta langile guztiei irekitzen zaizkie Ederlan edukan app baten bidez, eta intranetean ere bai. Orduan, ez dauka zentzurik, mandoi berriz informazio hori emateak, eta gainera helburua ez da informazioa sortzilekutan informazio desberdina eukitzea. Momentuz utzi dago,
ikusten badugu momenturen baten arduradunei eman behar zaien informazio bereziren badagola edo, hor jarriko da, baina momentuz ez dugu erabiltzen. Honi daki dela bintzat ez da erabiltzen. Hau zuetako. Ikusi dugu euskara planan buelta guztia, mando batek, arduradun batek ikusten dituen atalde ezberdinak, eta hemen goian begiratu ezkero atalak asaltzen dira, lehen ikusi dugun borobil hori, ekintza planak, eta azkenengo erlaitz importantia adierazleen atala da, bai. Arduradun bakoitzak bere ekipoko adierazleak ikusten ditu, baina posible du baita ere erakunde osokoak ikustea, bai. Zailkatuta daude, alde batetik ezagutzarekin erlazionatuta daudenak, ulermen maila, elebitasuna, ekipotako ezagutza, lehen ikusi ditugun atalde ezberdinetatik eratortzen den informazioa, erdalgunea da, ulergunea da, edo arnazgunea. Beko atalean hizkuntza eskakizuna betetzen duten pertsonak agertzen dira, betetzen ez duten horietatik derrigortuta zenbat dauden, eta derrigortuta dauden horietatik ikasten zenbat ari diren, adierazlea, datu guzti hauek aplikaziotik lortzen ditugu, bat izan ezik, egindako salbuespenak, posible da lanpostu batzutan kontratatzeko dugun arazoegaitik, medikoak izan daiteke, edo, salbuespenak egin behar esaten ditugunak. Ez diegu derrigortzen euskara maila bat izatea, baina bai animatzen ditugu eta horri biltzen garatzetik ikasten hasteko, baina salbuetxita daude derrigortasun hortatik. Bigarren atala, erabilerarekin erlazionatuta dago eta informazio hau ekipotan egiten den diagnostiko horietatik lortzen dugun informazioa da. Datuei ezin kasurik, hortik lortutako informazioa da. Eta azkenengo zatia ekintza planak. Zenbat ekintza plan dauden sortuta, zenbat planifikatuta, filtro desberdina dauzkagu bakoitzaren egoera ikusteko, eta aplikazio hontako rol desberdinak ditugu, alde batetik arduradunak duena, beste alde batetik gestio sozialeko, planta bakoitzeko gestio sozialeko arduradunak, Jon Anderrek aukera dauka bere negozioko informazio guztia ikusteko, eta beste alde batetik administraziokoa, ederlan osoko informazioa ikusi eta aldaketak egin ahal izateko. Orduan, honi jarraipena maila desberdinetan egite zaio eta plantetan ere erabilgarria da. Adierazle hauek ikustea planta mailan. Izandako zailtasunak. Zailtasunak, lehenengo zailtasuna o zailtasunetako bat automatizazioa izan zen. Hasieran azaldu ditugun ezagutzako datu guzti horiek guk zapen dauzkagu gordeta, langileren bat ederlanera sartzen denean, osartzen dugu euskera maila, lanpostuak jarrita daukazen den eskakizuna, baina hasiera baten egiten genuen azan zapetik estel bat jetxi eta estel hori aplikaziora igo. Eta, klaro, ez nuen egunero egiten, orduan datua etzegoen eguneratuta, eta posible zen mando bat aplikaziora sartzea eta bere laguntzaia etzen pertsonaren datuak ikustea, Eta lortu duguna da automatizazio hori egitea. Zapetik zuzenean euskarako aplikaziora joaten da, gabero informazioa eguneratuta dago, eta arduradunak ikusten dutenean zerbait gaizki dagoela ikusten badute izango daia zapen ere gaizki daukagulako. Orduan, punto importante bat izan da, eta ez erresa, bi loture horrek egitea. Beste arazo teknikotako bat adierazleak fintzea, azkenean programazio kontuak daude atzetik, eta guk azaltzen genuen, baina gauza raro batzuk ikusten genituen datuetan, eta horrebil gara atzetik programatzaileekin hori fintzen, eta oraindik jarraituko dugu. Eta, esan behar nuen, azkenengo arazoa, baina ez da azkenengoa. Beste arazo teknikotako bada, aplikazioak arduradunak diagnostikoa egiteko abisua bialtzen duenean, o emaila bialtzen duenean, email generiko batetik bialtzen du gaur egun aplikazioak, eta ederlaneko aldukak spam bezala hartzen du, argi guztia pizten dira hor, eta horrek sortzen duen zailtasuna, emaila jasotzen dueneak, bandeja d'entradara pasa behar du, hor zabaldu, eta askotan arduradunak berriz beste email bat bialdu behar du, spamean izango duzuen, mesedez. Hori espero dugu aurten konpontzea, hortan ari gara, baina beste zailtasunetako bat hori. Eta ohitura eta ezagutzarekin erlazionatuta, hori dira gure zailtasunak, plantan hau azteko, erabiltzen azteko. Ze gertatzen zaigu, bakizuen moduan, dano gaude oso lanpetuta, ez daudenak ere
Orduan, nola sartuko naiz ni hor, eta nola egingo dio jarraipena honi, eta beti, hor, pertsona gara, eta orduan kosta egite zaigu. Orduan, hor, badukagu zailtasun bat, kultura bat aldatu behar da, asko zerraxagoa da, euskara teknikaria etortzaren zain egon, eta bera datorrenean beteko dugu, eta nola baiteko zerbait egin, edo norberak bete behar hori. Orduan, hor kostatzen zaigu kultura hori aldatzea, zorionez, eta gehien bat, zuzendaritzan konpromisoa daukagunez, hau azaltzeko, gehien kostatzen zaigun hori ere, ni ere hortaikoa naiz, eta kosta egite zaigu batzutan, obligatuta zaude eta egin egin behar duzu. Eta jarraipena egitera behartuta zaude. Orduan, poliki-poliki bagoaz aldatzen, oraindik ere, emuneko teknikariak ezin ditugu kendu hor gabiltza, nola kentzen ditugu, baina ez da modurik. Orduan, eurak dira, hemendik asko trakzionatzen dutenak, eta jendearen gainean daudenak, nola jarraitzen dugun honekin. Baina, nik uste gutxika jendea badoiala sartzen, gehien bat, ohartzen ari direlako tresna erabilgarria dela, eta gutxiago kostatzen dela bertatik egitea, beste ez dakizen bat eztel eta ez dakizen bat papel edukitzea baino. Horren bidea egiten ari gara. Maten du honekin, dena txarra dela osoa. Eta ez dakit, ez dute gauza batzutan aurrera goazela. Eta aurrera begira zer, Jonanderrek azaldutakoa, ez? Eta nik hobekuntza tekniko horietan jarraitzea, bilatzen ditugun arazo eta zailtasunak konpontzen, eta ohiturak bermatzen joatea, bai gestio sozialeko plantetako arduradunekin, bai arduradun desberdinekin, erramenta hau erabiltzera ohitzea, ez? Azken batean gero, edozein adierazle lortzea nahi baldin badugu, hainbeste pertsonakin, iaia ezinezkoa da. Orduan, hemendik aurrera egitekoak, hontan jarraitzea, eta insistitzen jarraitzea, eta bilatzen ditugun hobekuntza horiek egitea. Eta valorazio orokorra? Valorazio nik, hala. Klar, ez dut ingo nik. Ez, orain arte, eta ez guk gure gizabaliabideetako departamentukoa denez, inventua, danoi gustatzen zaigu, ezta? Ez, baina, zuzendaritzan eta jendeak zer dioena entzun da, jendeak positiboki baloratzen du. Hasiera baten lan moduan hartu den arren, orain badoa barneratzen gutxika, baitu bere kontraesanak, aplikazioa sortzen dugun bakoitzean, lehenera aipatu dituzue beste leku duten aplikazioa dauzkagula, arazoak ematen ditu, batzutan ez da sartzen, urrengo motel dabil, baina nik uste dut positiboa dela orokorrean, ez da helburua, aplikazioa ez da helburua, eta hori da gogoan eduki behar duguna, ze askotan helburu bihurtzen ditugu aplikazioak, eta helburua da honekin jarraitzea badaude batzuk, gehiago kostatzen zaienak edo kostatzen zaigunak, informatika, estabil, beste bideoa baldin badukazu egin, helburu aurrera egitea da, ez da aplikazioa bera. Orduan, pausua da, aurten hau daukagu, agian datorren urtean etorriko gara, beste zerbait kontatzera, gu guztua etorriko gara, ez guk aurkezten dugun haitik, baizik eta zuei entzun da, gaurria etxeko lanekin goaz, horrebile hau bai, orduan, guretako positiboa izan da, eta ezertako balioa du, orain Aitorren galderaren zain gelditzen gara, hemen beste hor lotzatu egite zarete eta Aitorrek danendako dauka galderaren bat. Horren galdera badaukagu bai, baina beste batzuena ere, Lehenengo galdea Mariak egiten digu. Galdetzen duia aplikazioa propio egin den zuentzako edo zein den aplikazioa bera? Bai, aplikazioa ez dakit hemen propaganda egitea badago, baina alekopekoekin egin dugu, eta kuriosoa da, beraiek erabili dituzten programatzaileak kolonbiarrak dira. Orduan, euskera zabaltzen joan gara ara ere bai, eta guretzako egindako, gure beharretara sortutako aplikazio bat izan da. Horregaitik izan ditugu zailtasun batzuk, ze askotan zuk pentsatzen duzu, badakezula zer nahi duzun, baina ikusten duzun momentuan igual ez zen hori. Eta horregaitik ibili gara bueltaka, baina bai, aleko, orain Mondragon lingua alekop, elkartuta daudelako, beraiekin batera egindako aplikazioa da. Bigarren galdera bai Aitorrena. Aplikazioa eskuragarri dago tokian egokitu eta erabili izateko eta dino. Harrera ona du langileen artean, ez aldu nolabaiteko itxura kontrolatzailearen itxura horie?
Ez, bueno, lehenengo eskerrik asko Aitor, eta barkatu nire atrebentzia hola botazia bota dudana, baina ez dut uste eskuragarri dago, erabiltzaileek aukera dute erabiltzeko, arduradunek bai erabili behar dute, eta arduradun moduan geure postuarekin lotuta dago. Gainontzekoei inkesta bidaltzen zaie, eta adibidea ni harritu nau, ikusi duzue, ez dakit, 6tik 4 erantzun gabe zeukaten. Ez badute erantzuten, ez dute erantzun. Gero adostu behar direnean, danok elkarrekin adostu beharko dugu, zehartzen dugun da zerrez. Eta agian gerta daiteke, han bertan norbaitek esatea, beto nik ez dute erantzun, baina nik uste hau egin behar dela. Ez dago obligaziorik, eta kontrola, ez dakit, egia da, aplikazio hau mandoaren edo arduradunaren atarian dagoela, arduradunak atari horretatik, atari hori egun erabiltzeko beharra dauka, pertsonen fitxajeak, ze ordu daukaten egutegia ikusteko, dana hortik ikusten du orduan kontrola, izan daiteke, ez da, baina ez da helburua hori. Eta gure gestio planeko helburu edo estrategia bat denez, kontrola beste gai guzti bezala, ez? Honen inguruan ere, honintzak galdetzen du tresnaren erabilera zailtasun, helburuak lortzerakoan lagungarria izan da, eta aplikazioak implikazioa areagotu aldu? Nik uste dut lortu dugula implikazioa eta helburuak lortzera behartu egiten gaitula. Helburuak, lehen esan dudan bezala, helburua ez dakizen makro helburu jartzea gero ez ditugulako betetzen. Da, helburu xumeak jarri, baina guazen aurrera. Hizkuntza irizpide batzu dauzkagu, irizpide horiek bete egin behar dira, eta normalean, hau dira, irizpide horiek betetzeko edo horiez gaindik zer egin dezakegun ikusteko. Orduan, balio du. Agian, datorren urtean beste zerbait ekarriko dugu, ez dakit, hau ez da helburua eta aplikazioa. Eta azken galdera bat, Mariak egiten digu, zer egiten duzue euskaraz ikasteko konpromisoa duen pertsona batek, urteak pasa, eta konpromisoa betetzen ez duenean. Egia da, ederlani, osakidetzari edo beste donok erantzun dezakela, esan duela Mariak, baina hemen zaituzte dela, zuei luzatzen dizuet. Guk denetik egin dugu. Normalki, guk pertsona bat gurera lanera sartzen danean, hizkuntza eskakizun badauka, badauzkagu batzuk hizkuntza eskakizun horietatik salbuetsita daudenak, guk adibidez 3 mediku dauzkagu lantegian, gaur egun osakidetzak baino beto jakingo du medikuak lortzea ze zaila den, eta enpresa medikua lortzea zailagoa. Azkenengo etorri direnak, bata Zaragozatik etorri da, bestia Panamatik, beste bat Txiletik, azkena Paraguaitik onondik etorri dan, eta hurrengoa, ez dakigu. Orduan, horiek salbuetsita dauzkagu, gainontzekuetan, lehen ez dut esan, baina guk zuzeneko langileen dako ere hizkuntza eskakizuna daukagu, eta zuzenekoa da makina bati lotuta dagoen eta aktibitate bati lotuta dagoen pertsona. Orduan, horien dako ere badaukagu, eta egin dugu danetik. Batzu izan diego ditu, 2 urte pasatu dira, ez duzu bete agindutakoa eta joan egin behar zara, eta pena handiz langile hona dielako, baina irizpide batzu jartzen dienean egin beharra daukagu. Konturatzen ari gara, gero eta zailagoa daukagula hori egiteko, hortaz ere, ohartu egin behar gara, langileak behar ditugu, eta ongi etorriak izan daitezela danak, eta horrek ere behartzen gaitu, gupe hizkuntza irizpideak moldatu egin beharko ditugula, ze gertatu zaigu, guretik horrela bidali ditugunak, osakidetzako ardura postutan egotia, unibertsitatean klaseak ematen egotia, horrelako gauzak ere gertatu zaizkigu, horren guk ere guzti hortatik ikasi behar dugu. Helburuak xumea jarrita, askotan jende irabazi ere egiten dugu. Eta badauzkagu, Zaragozatik eta Paraguaitik etorritako medikuak, mintzalagun proiektutan eta gutxienez, joaten zarenean, lehen esan da, lehenengo harrera egunon, da zer modu izaten dutenak, eta hortik aurrera, igual, asento latinoarekin hitz egiten dutenak, ez da. Baina, uste dut, denok ere hankar lurran izan behar ditugula, gu diru irabaztetik bizi gara, gero horrek gizarte eraldaketan balioa du asko zobe, baina beste helburu hori ezin dugu astu. Listo, eskerrik asko. Zuei.
Eskerrik asko bioi, aurkezpenagatik. Eta amaitzeko, tresnak ikusi ditugu, egia da, garrantzitsuna helburua dela, helburu argiak izatea, baina tresnak ere garrantzitsua dira, ezta? Hizkuntza irizpideak ikusi ditugu, hizkuntza politika, zen garrantzitsua den, irizpideak politika argiak izatea, ondo komunikatzea, zabaltzea, barneratzea noski, gero horrekin lotuta dago beti hori bete behar direla, bete arazi, eta betetzen direla bermatu, jarraipena egin behar zaie, irizpidei, neurri zuzentzaileak ez jarri, helburu horiek betetzeko. Tresna gehiago ikusi ditugu, Osakidetzan ere kontatu digute, erregistroa, herritar, pazienten hizkuntza autu hori, erregistratuta izatea, eta zuek esaten zenuen hori lehenengo pausua da, oinarrizkoa, baina egin beharrekoa, badakigunean gainera, zein zaila den gero hori betetzea, baina lehenengo jakin behar dugu ze unibertso daukagun, nori zuzendu, lehentasunezkoak nortu diren, eta gero hoiei zuzendu. Egia da, gero, beste kontu batzuk hor atzean daudela, baina tresna bezala erregistroa garrantzitsua. Erakunde batzuek ere badute hornitzaileen erregistroa, jakiteko zeintzu diren euskaldunak, zeintzuk ez diren, gero euskara erabili ahal izateko, tresna gehiago daude, noski, irizpideak ezartzea ere hornitzailea kontratatzeko orduan, eta bar, ikusi dugu, bideratzaileena Caritasen, hori ere beste tresna bada, baina interesgarria ere, euskara plana ere, eta horrekin lotuta dauden ekintzak, helburuak eta zabaltzeko, jarraipena egin ahal izateko, eta gero tresna informatikoa. Gauza asko digitalizatzen ari gara, gure erakundeetan, digitalizazioa gero eta garrantzitsuagoa da, eta guri ere atentzioa dituzigun, aplikazioa ikusi genuenean, bilatzailean, eta nik uste dut horretan ere, praktika guztiekin, horretan ere, uste dut asmatu dugula hori ere ekartzen, ez da garrantzitsuena, aplikazio bat izatea, baina laguntzen du. Sistematika hitzari aipatu da, gauza sistematizatzeko balio du, gauzak modu eraginkorragoan egiteko ere balio du, eta gainera integratuta balin badago, gainerako tresnetan, egunerokoan, gainerako arduradunek ere erabiltzen dituzten tresnetan, integratuta balin badago, baina ez da aparteko kontu bat. Orduan hor ere bermatzen dugu gauzak aurrera egitea. Hemendik aurrera zer? Guk ere baditugu etxeko lanak, jarraituko dugu bilatzailea osatzen. Ikusi dugu zenbat erakundek erantzun diguten aurten praktikak igotzen, jarraituko dugu, datorren urtean ere berriro praktika gehiago jasotko ditugu bilatzailean, erakunde gehiago, saiatuko gara ere sektore gehiagotara iristen, datu horiek ere jarriko ditugu bilatzailean, seguk ere baditugu, badakigu zenbat sektorekoak ditugun, eta bideoak ere gero eta gehiago ditugu, baina uste dut ere interesgarria dela, Osakidetzak ere, gaztei ere bideoen bitartez gerturatzearena ideia ona da, eta deno gaztea garenez, guretzako ere interesgarria da bideoak eta igotzea. Hemen ditugu batzuk, horiek aurreko eta ibili direnak ere igota ditugu, eta besterik ez, 5 minutu ditugu, beti asmatzen dugu, horrela egiten dite, Ainoak atzetik, denborarekin. Nik 2 minutu aprobetxatu nahi dutut eskerrak emateko. Hemen zaudeten hori ez bakarrik etortzeagatik, hori egin dut, baina hemen zaudetenok zarete zuen erakundeetan euskararen erabilera areagotzen ari zaretenak. Ardura hori daukazuenak zuen erakundeetan. Eta badakigu ez dela lan erreza. Eta horregatik, bat eskerrik asko eta bestea animo. Batzutan ematen dut dena kontran daukagula. Hornitzaileak, aplikazio informatikoak zuek hau garatu duzue, baina aplikazio informatiko bat sartu behar dugunean gure erakundeetan, ze hizkuntzatan,
bai, nola dago, bai, horrek ez du aukerarik ematen, beti dira borrokak, ez? Prestakuntza egin behar dugunean, ez? Gure erakundeetan, prestakuntza saioak antolatu hornitzailea, irakaslea. Euskalduna da, ez da euskalduna, aukera hori dago, ez dago, eta horietan ere, ez? Lana, ez? Izaten dugu langileen kasuan, ez? Gure erakundeetan euskaren erabilera bultzatu nahi dugu, horietan ere beti daude, ez? Ohitura aldaketak ez dira errazak izaten, nahiz eta irizpideak izan, badakigu horrek zenbat kostatzen duen, eta horretan ari zarete. Beraz, eta gero etxean edo lanean zaudeten horiek, ez? Konektatuta, hainoa pasatu dizkidatuak momentu honetan, 172 pertsona online, bai? Eta 70 bat hemen, baztia datu makalak, ez? Oso ondo. Izena eman dutena, baino gehiago. Bai? Orduan, horrek esan nahi du ere, lotura horti dabiela bueltaka. Eskertzen da. Eta besterik ez, esan dakoa. Animo, lanean, ikuste dut, batzutan ematen du zaila dela, eta zaila da, baina ikuste dut tresnak baditugula. Alde batetik ezagutza badago. Guk, zuenetan, ibilbide luza daukazue, hor ere ikasteko aukera izan duzue, badakizue zer funtzionatzen duen, zer norekin nola joan, zer saldu, nola motibatu pertsona bakoitza. Nik uste dut ezagutza hori badago, zorionez ere badaukagu bilatzailea, baditugu hor beste erakundeen ezagutza hori hemen daukagu, eta berriro ere eskertu nahi dut zuen ezagutza hori konpartitzeko gogoa eta azkenik praktika hori baditugula, eskerrik asko benetan zuen ezagutza konpartitzeagatik, zuei bereziki, hemen egoteagatik, hemen aurrean kontatzeagatik, baina praktikak igo dituzuen erakunde guztiei, eskerrik asko, ezagutza hori konpartitzeagatik. Ez dakit beste herrialdeetan horrelako tresnari dagoen, nik uste dut, ez dakit oso ondo, baina nik ez dut aurkitu, baina horrelako tamainarekin, horrenbeste praktika, horrenbeste erakunde, eta gaina gogotzu, gauzak partekatzeko gogoarekin, hau iruditzen zaite azpimarratzeko modukoa. Gero, administrazioen laguntzak ere baditugu, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, ekitalia posible da, hizkuntza politikarako salbururetzak laguntza ematen duelako, hau guztia martzan jarri ahal izateko, foru aldundiak ere hor daude, udalak ere hor daude, hor ere badaukagu, nik uste dut, euskarri laguntza baliabide horiek, euskararen erabileran aurrera egiteko. Eta aipatu nahiko nituzke ere aholkularitza enpresak. Herri honetan badaude aholkularitza enpresa potenteak. Eta hori bai ez daudela beste leku batzuetan. Oso ezagutza handia dutenak, tresna potenteak dituztenak, eta erakundeen ibilbide honetan lagungarriak direnak. Orduan, zentzu horretan badaukagu ingurune, nik uste dut, ingurune aberatz eta eraginkorra, privilegiozkoa. Eta besterik ez, eskerrik asko, bertaratzagatik, eta online jarraitu duzunagatik eskerrik asko guztioi, eta dena ongi bada, bosgarren topaketa izango dugu datorren urtean ere, buelta honetan udazkenean, eta espero zaituztegu bertan. Eskerrik asko guztioi.